Kaixo kuadrilla, zer modu zaudete aspaldiko banutuen gogoak ora bueltatzeko gure kanalera, ze denbora pasada. Onartu dezagun, horrelakoa da bizitza. Horrelakoa da bizitza, guintzazun, duzuna. Aurrera egin behar dugu, eta aurrera egite horretan, onan bueltatzen naiz. YouTubera. Pasaden azaroren 18an Euskaraldia hasi zen. Zuek zenbat txapa galdu dituzue ja. Nik ezagutzen dut baten bat, txaparen bat galdute duela. Kontua da, aurtengo Euskaraldiaren espotetako batean parte hartzeko edo ateratzeko aukera izan dudala, eta bertan, aurtengo Euskaraldia sareetan ditugun hizkuntzoituren inguruan hausnartzeko eta aldaketak egiten hasteko aukera proposa dela aipatzen dut. Hori dela eta gaurko bideoan, sare sozialez berdinetan niri asko gustatzen zaizkian hainbat sortzaile aipatuko dizkizuet. Beste norbaitek, bideoren bat, TikToken bat, Instagramen Reelsen bat egin nahi balen badu primeran. Beraz badakizu, Ni etiketatu eta horrela ikusiko dut. Nire lehenengo proposamena hemen geratuko da, YouTubeen. Andrea González da, behan utziko dizkizuet guztiak kanaletara, profiletara eta bar. Andrea Bergarakoa da, eta blog estiloko bideoak igotzen ditu, baina denetariko bideoak egiten ditu. Nik asko gozatzen dut bere bideoak ikusten, eta hori, sartu, ikusi eta arpidatu. Twitchera baldin bagoa, bilbotar batzuk aipatu behar ditut, bai ala bai, Maketo Irratia dute izena, eta bilbotar kuadrilla batek egiten duen zuzeneko podcast bat da. Oso ongi pasatzen dute, oso ongi pasatzen dugu ikusten dugunok, eta horregatik ja hemen aipatzea merezi du. Apa kaixo! Horrela agurtzen ditu bere TikTok guztiak. Bera Julen Portillo da, zarauztarra. Agian Gaztea Irratiko Zulora saioan ikusi duzue reportero ditxaratxero lanak egiten. Eta nik kriston barreak botatzen ditut. Ze berari ere oso txiste txarrak egitea gustoko ditu eta nik hori jarraitu abildua Julen Portillo TikToken, lehen esan dudazun bezala, hemen azpian utziko dizuet esteka. YouTubera bueltatuta eta kanal berria estreinatzen, probatxo dugu Aiora Mujika, BTS talde korearrak, K-pop, horrela esaten da Aiora K-pop. Mugimenduaren, unibertsuaren inguruan barne bildu edo murgiltzeko aukera emango digu, euskeraz, noski. Eta zer esango dizuet, niri kriston interesa pizten dit, ze ez dakite zer mundu edo unibertso horretaz, eta lehenengo bideoak ikusten hasi naiz, eta nahiko interesgarria dirudi. Oraindik ez dut ulertzen nola kafea gustoko ez duen pertsona batek jarri diezaioken bere buruari kafearen semea erabiltzailea. Jokinez ari naiz, ni horrengo proposamena, sare sozial guztietan presentzia daukan arren, gaur egun TikToken dago tope, bai bere euskarazko profilean, galegozko profilean, nire lagun honek denari jotzen dio benetan. Sartu, oso ongi pasako duzuelako. Twitchez hitz egiten badugu, ekin ta ekin, eneko, aipatu beharra dago. Berak hasieran golfera jolasten egiten zituen zuzenekoak eta orain euskal kulturaz mintzatzen da, elkarrizketak egiten ditu Twitchen zuzenean. Niretzat oso interesgarriak diren gaiak jorratzen ditu eta bereziki nire gustatzen zaidanan normalean ekartzen dituen gonbidatuak, hau da elkarrizketatuak dira. Nire bezala irakurtzea eta literatura liburuak gustoko baldin badituzue, ezin duzu galdu gaur egun Sutanbank kolektiboak YouTubeko kanalean martxan duen proiektazua. Esku artean du izena eta bertan Garazi eta Amalia daude literaturaz hitz egiten eta literaturaz ez denaz ere. Beraz, ez dizuet gehiago esango, sartu, ikusi, entzun eta gozatu. Bide batez, mesedez, Sutanbanktarrak, ideiarik ez, saioa, berriz, Twitchen, bueltatu, mesedez. Edo, agian, gustorago ikusten dituzuen gauzak dira adibidez konkis, baserria edo naufragoak. Uste dut naufragoaz ez duela hitz egiten. Edo taguazen, edo irabazi arte. Hori, gustoko baldin baduzue, Helene jarraitu behar duzue, TikToken, ze horretaz solasten du. Gustoko duzuena aldiz bideojokoak baldin badira, Twitch da zuen plataforma, eta Twitchen hor dituzue. Ate 2403, Norbait, Dobel Mauler, Triku Xabi, Ilargi, Ibilla, kafearen semea bera,
gauza askotara jolasten. Ni sartzen naiz, esaten du, ni horra ez nintzen iritsiko. Bueno, hor egoten naiz, txatean, beraz. Hortikan pasatzen bazaret eta ikusten banauzu esan, arkakuso, kaixo. Espero dut, honi esker, Euskaraldi honetan eta Euskaraldian izan gabe, urtean zehar euskarazko edukia kontsumitzen hasteko edo kontsumitzen jarraitzeko aukera probestea, sortzaileak bagaude euskaraz eta euskaratik eta euskara hutsean sortzen ari garenak, podcastak ez ditut sartuko daude, oso gomendagarriak guztiak, eta mesedez, sartu lehen aipatu dizuedan blogeko estekan, ze hortxe duzue plataforma guztiak, blogak ere, hurrengora arte, agur!